sua zeten gabe, txikiagotzen ari zitzaiola konturatu gabe. Horrelase galdu zuen sudurra, Marisole. Zer da poesia? Nire hatzak korrika, amaren aurpegian kilima ginean, miau, miau. Katuak dirudite alfombra gainean. Nire hatzak korrika, aita pentsakorraren bizar beltzean. Behiak dirudite belaze zabalean. Nire hatzak korrika, amona dardartiaren bizkarrean atzera. Be, argiak dirudite maldan bera. Nire hatzak korrika, nire aitonaren sudur parean, ziu, mandeuliak dirudite. Onomatopeiak ingoitu, baina musikalak, bai? Akordeekin, zeitzai da bateratzen izena. Berak egingo du onomatopeiak, baina instrumentuarekin. Ea, zuek egon, berak ondo egiten duen onomatopeiak. Zuek entzungo duzuenak, ea ondo, zuentzat ondo dauden. Berarentzat bai, baina zuentzat agian ez. Berriz ere, ura parrastan, birristi parrasta. Berriz ere, bete da etxeko arraska. Euria, ihintza, xir. Elurra, mara, berriz ere jolastera joango algara. Euria, zarran. Kaskabarra, kiski-kaska. Berriz ere bete da emozioen aska. Aizeak firu. Trumoiak bur. Ni banoa etxera. Bihar arte, agur. Yo, tenía que traer.